Gabon deizuela guztioi, beste behin politika gaiekin hasiko gara. EH Bilduko mahai politikoaren proposamena bozkatuko dute zuzendaritza berritzeko, ez baita alternatibarik aurkeztu. Bozketa telematikoa izango da eta otsailaren 6an hasiko da. Batzarkideek ere estatutuak onartu beharko dituzte. Bozketen emaitza otsailaren 8an jakinaraziko da EH Bilduren 3. kongresua ixteko Iruñeko baluarten egingo den ekitaldian. Gipuzkoako hiriburura goaz, orain memoria demokratikoaren legea bete eta Lasa eta Zabala baitu eta torturatu zituzten Donostiako Lakunbre eraikina memoria historikorako gune bihur dezaten exigitu dute elkarte memorialistek Gipuzkoako batzar nagusietan. Ona analisia Udan Erbeoren eskutik. Memoria demokratikoaren legea 2022ko urriaren 19an onartu zen. Lege horren arabera urtebeteko epean Espainiako gobernuak Donostiako udalari lagako dio Lakunbre jauregia eta hura memoria historikoa berreskuratzeko erabiliko dela jasotzen da. Bada legea noizbeteko zain daude, urtebete aspaldi pasazela eta. Gaian sakontzeko aurrena Lakunbre eraikinaren historian atzera egin dezagun hastapenetara. Jauregia 1862an eraiki zen. Hirigintza fitxaren arabera finkak 17.800 metro karratuko azalera du. Eraikinak sotoa beheko solairua, solairu nagusi eta ganbara ditu eta pabilloi bat. Non upategia beheko solairua, zabaltza, beiratea, ukuiluako etxetegia, bi iturri eta loratege dauden. 1954an Espainiako estatuak eskuratu zuen eta handi gutxira diktadura frankistaren atzerri ministerioaren egoitza bihurtu zen. 1983an barne ministerioari eskualdatu zioten. Urte horretan bertan eskualdaketa egin eta 4 hilabete geroago Guardia Zibilak eraikin horretako sotoan kotxetegian bahituta eduki zituen eta bertan torturatu zituen Jose Antonio Lasa Arostegi eta Jose Ignacio Zabala Artano, Enrique Rodríguez Galindo komandantearen agindupean eta Julen Elorriaga gobernadore zibilaren onespenarekin. Ondoren biktimak Alakantera eraman eta han hil zituzten. 2022an memoria legearekin akordatu zen Lakunbre Donostiako udalaren eskuetan geratuko zela. Eskualdaketa oraindik ez da gauzatu, baina aurrerapauso batzuk eman dira. 2024ko abuztuan Donostiako udalak Lakunbre memoria gune bihurtzeko proposamenaren zirriborroa bidali zion Espainiako gobernuari. Urrian Arantzadi Argitu Zegiari Zor Mikel Zabaltza herri ekimena eta berridatzi elkartek proposamen bateratu aurkeztu zuten. Donostiako Lakunbre jauregia talde parapolizialek eta estatuko segurtasun indarrek Euskal Herrian egindako giza eskubideen urraketa larri buruzko memorialeku izan dadin. Aste honetan Gipuzkoako batzar nagusietan hizpide izan dute proposamen hori. Helburu nagusia memoriarako, errekonozimendurako, emozioarako, bizikidetzarako, hezkuntzarako eta gogoetarako gune bat sortzea da. Estatuaren biktimak egia, errekonozimendua, elkarrizketa eta ordaina aurkitu behar dituzte esparru honetan, Lakunbreko jauregian. Horretarako baina lehentasunezkotza dute Donostiako udalak eraikinaren lagapena lortzea. Zergatik hainbeste resistentzia, lege baten idatzita dagoen mandato bat gauzatu ahal izateko. Argi dago, estatu indarkeria jasan dugunok ez ditugu eskubide berberak eduki. Lakunbre jauregia estatuaren biktimontzat nahi dugula, gure etxe goxo bat nahi dugula esateak ez duela beste inor baztertzen, ez duela esan nahi ez dugurik hitz egingo Euskal Herrian sufritu ditugun
hainbeste eta hainbeste minetazoi. Testu inguru honetan EH Bilduk EAJak eta Elkarrekin Gipuzkoak aproposa ikusi dute Lakumbre Jauregia memorialeko gisa egokitzeko proposamena, eta lagapena udalak eskuratzea eskatu dute. Lege horren inguruan hitz egiten dena ez da betetzen ari, eta hori da guk ez duguna ondo ikusten, gure ustez lege baten garapenean emandako akordioak bete eta behar du lehenbailen, Donostiako Lakumbre Jauregia izeneko honek lagapena behar du ja, Eta bai sinesten neguan hitz izan behar dela, baina baita ere garrantzia eman behar zaiola Lasata Zabala kasuari bertan. Simbolismo berezia daukelako eraikuntza horrek, bi pertsonaie gertatutako bortizkeri latzarekin. Desde nuestro grupo consideramos que todo lo que sea avances en memoria inclusiva, en criterios comunes y que nos ayuden a incluir a todas las víctimas con el objetivo de verdad, justicia y reparación, debemos impulsarlo. Sozialistek diote lanketa hau Donostiako udaletik egin beharko litzatekeela. En ese ayuntamiento hay representación de todas las fuerzas democráticas y en ese ayuntamiento hay una mesa que es la denominada mesa de convivencia y entendemos desde nuestro grupo que es ahí donde se tiene que tratar. Talde Popularrak berriz dio biktima guztiak hartu beharko liratekela kontuan estatuarenak zeinetarenak. El Palacio de la Cumbre en un espacio exclusivo para recordar las graves vulneraciones de derechos humanos cometidas por los grupos parapoliciales y fuerzas de seguridad del Estado resulta no solo excluyente, sino también contraria al espíritu de justicia, pluralidad y memoria democrática que pretende promover la Ley 2022 de Memoria Democrática. Arantzadi Zientzia Elkartetik erantzun du legea jasotzen duela zentro estatuaren errepresioa jasan dutenentzat dela. La cesión a la que se llega, el acuerdo que se llega, es San Cristóbal y la cumbre es para la violencia ejercida por el Estado. Lo dice muy claro. Euskal Herrian badira beste zenbait memoria zentro, Bilbo Memoria Gunea Gogora Institutuaren xedea, Gernikan Bake Museoa eta Gasteizen 2021 inauguratu zen terrorismoaren biktimen oroimenerako zentroa, martxoaren 3ko memoriala eta 2023an erosi zen Turtziozeko Lapuente Jauregia, erbesteko Eusko Jaurlaritza omentzeko. Donostiako Lakumbre eraikina estatuaren errepresioa jasan duten biktimei eskaina izan nahi da. Atzeratu egin dute migratzaileei muga zeharkatzea leporatzen dieten herritarren aurkako epaiketa. Korrikaren lehen egunean 36 migratzaileri Irunetan Daiarteko muga pasatzen laguntzea gozten diete 7 ekintzaileri. Urtarrilaren 28an gauzatu behartzen epaiketa, alabaina urriaren 7ra atzeratu da. Hona arrazoia auzipetuek konstituzio galdera batekin dute eta fiskaltzak ez du aztertzeko astirik izan. Ninguna persona es ilegal. Ninguna persona. Argi eta garbi esan behar dugulako klase elkartasuna ez dela delitua. Babesa adieraztearekin batera 7 ekintzaile hauen zigorgabetasuna eskatzera etorri gara. Esan behar duguna da, Labek oso garbi duela langile guztien etxea izan nahi duela eta miseriatik, derratetatik, bizitza duinago baten bila lanera, gurera datotzen langile migrante horiei, gure elkartasuna, gure babesa adierazten jarraituko dugula. Epaitzen diren militanteekin bat egiten dut, nik ere lagundu ditut etorkin batzuk Baiona arte iristen, eta denboran hemen Ipar Euskal Herrian sekulako sustengoa izan da, hemendik pasa direnentzat. Beraz, guretzat benetan lehen garaipen bat da, eta gure ustez denei esker lortu dugu epaiketa hori atzeratzen, beraz,
Mila esker handi bat denei mobilizatuak egoteagatik, eta baita ere eskertzeko beraz kanpainak egin dugun kriston kanpaina, beraz eskerrak denei. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aurre eskoletan deitutako grebak jarraipen zabala izan duela jakinarazi dute LAB, Steilas eta ELA sindikatuek 85% gorako jarraipena. Izanik Eibarren mobilizatu dira gaur aurre eskolak partzuergoaren egoitzaren aurrean. Argi dakago ez dugula sinatuko bermerik gabeko aurre akordiorik. Uste dugu eta aldarrikatzen dugu 16 urte eta gero aurreskola partzuergoko langileak merezi dugun lan hitzarmena nahi dugula. Greba mugagabea hasiko dute Laudioko Guardian Glaseko langileek ostegunean enpresari labea piztuta manten dezan eskatzeko. Izan ere, Guardianek itxiera iragarri zuen aurreko astean eta horrek 171 lagunen kaleratzea suposatuko du. Urtarrilaren 30ean greba mugagabeari ekingo diote Guardian Glaseko langileek, hala erabaki zuten astelehenean izandako batzarrean. Premiazko borroka labea piztuta mantentzea da. Enpresak dagoeneko iragarri baitu asteazkenean itzaliko duela, naiz eta hasiera batean otsailaren 3 zegoen aurreikusita. Mikel Etxebarriak eskualdeko ELAko industria arduradunak labea itzaltzeak zer suposatuko duen adierazi du. Urtarriak 29an guztiz etorkizunik gabe utziko luke ez bakarrik Guardianen etorkizuna bertan dauden, baizik eta beste 2. enpresa bat sartuko balitz. Oztu nahi duten labea 2011 urtean berritu zen, eta 15 eta 18 urte bitarteko bizitza erabilgarria du. Hortaz, laster berritzea tokatuko litzateke. Aldiz, Guardianentzat inbertsio hori jada ez dela errentagarria salatu du langile batzordeak. Pare bat bizpahiru parrafotan adiarazten du labearen egoera eta inongo txostenik eta arrazoirik planteatu gabe. Labea gaizki dagola aipatzen dute eta inbertsioak gehiegizkoak direnez, Guardian Laudio ixteko asmoa adierazi ziguten. Sorpresa sartu zuten langileek Guardian ixtearen erabakia. Izan ere, enpresak 80 urteko historia du Laudion eta ixteak 171 lagunek lana galtzea suposatuko luke. Inongo aurrea bizurik gabe, erabaki zutela Estatu Batuetatik Laudioko zentroa ixtea. Erabakia hau jaso genuenean, sorpresaz hartu genuen denok, orain dela gutxi, inkluso hasi zen jada enpresa hitzarmena berriro negoziatzeko prozesua, ez? Inolako prozedimendu negoziatzaileren aurretik multinazionalak erabakiak hartu eta enpresa etorkizunik gabe utzi nahi duela jakinarazi du industria arduradunak. Salatu nahi dugu multinazionalak egiten dabilen jokaera guztia. Inongo ere edo prozedimentu negoziatzailearen aurretik multinazionalak labea otzitu nahi du, hori onartezina da. Gainera hemen ere pertsonen ganako eta instalazioen ganako arriskuak suposatu lezaken erabakiaren aurrean aurkitzen gara. Era berean, ELAk helegitea aurkeztu du Bilboko auzitegi nagusian. Epaileak Guardianen agindua baliogabetzeko asmoarekin. Eusko Jaurlaritzak bere aldetik, enpresari itxieraren alternatibak aztertuko dituen aholkularitza teknikoa proposatu dio, labearen egoera ebaluatzeko eta irtenbide posibleen analizia egiteko. Enpresak printzipioz bere erabakia mantentzeko asmoa du, eta asteazkenean labea oztu. Erabaki horren aurka joateko, enpresa batzordeak asteazkenean goizeko 7 mobilizazioa deitu du. Eta gure ospakizunei dagokionez joaldunen joan etorriarekin iritsi dira Inauteriak Zubieta eta Iturenera. Ikusi.
Azken berri honekin amaiera emango diogu gaurko albiste bildumari. Badakizue informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian edo gure sare sozialetan. Ongi izan. Bakotxak bazeuken berez izena, parplazaratu nahiko nuke dena, beldurrik etzeuketenen abizena. Honena, aurrera emandako pausoarek etzeuken, atzera bueltarik, nora bide bakarreko bide hontan inork ez geneuken. Inolako dudarik, borondatez, garaketa lokaletan, noka eta bajeretan, biztuko darkia. Gaur mudok ere indako azia, sorkuntza bazkatzen dugun honestia da. Maite besterik ez dugulako biltzen gara, igarotako bidearen jakitun gara. Bihotzetikan sortu abaldin bada, guretzat nahikoa izan da. Baina, gaur modan da, ulergaitza zaitalako estanda. Laik bat, erligio bihurtu omen da, sarea gaurko kulturaren denda. Bukatu bai baina nola hasten da, sentimendua maizegi azten da. Musika da ez da zerrenda, zaintzestena erresegi hausten da. Erronkaren bila, bidearen zaporea, rege aurreta zilar, udarien adorea. Esateko zerbait, bargaragai, bargaragai, bargaragai. Ez egoteko zai, bargaragai, bargaragai. Esateko zerbait, bargaragai, bargaragai, bargaragai. Ez dau dudarik bizia jarri egin degula hemen, ez deusari bat nahi ez gaude zeren zai. Hey! Hau dena kontatu nahi, laburtzeko beste behin. Ahotsik abekoen baita, lanzjola murgildu zen. Alabazendo, alabazan berdin jarraiz ezan, noiz behin biltzen gera tarteko lan. Aspaldi dalkarri dugula ezagutzen, denborak lagun honak baititu elkartzen. Noiz den nola izan zan ez dut gogoratzen, baina bai bide ontan bakarrik ez gerala ibiltzen. Euskal Herritena denak sutan jartzen, akademiks erokeria honen atzen. Atzo eginak ez baitira izultzen, badakit zerbait bereziari da sortzen. Erronkaren bila, bidearen zaporea, rege aurreta zila, udarien adorea. Bargaragai, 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 esateko zerbait, bargaragai, bargaragai, bargaragai. Ez egoteko zai, bargaragai, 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 esateko zerbait, bargaragai, bargaragai, bargaragai. Herri txiki baten sortu nintzen, badazpada agurtzen dut orain. Ezin bada ez dugu eginen, baina geuk esan da. Zurekin hitz egin nuen aldian, enituen bukatu esaldiak. Leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Aulki baten gainean, bezperako jantziak. Herri txiki baten sortu nintzen, badazpada agurtzen dut orain. Ezin bada ez dugu eginen, baina geuk esan da. Zurekin hitz egin nuen aldian, ezin bukatu esaldi bat. Leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Aulki baten gainean, bezperako jantziak. Neuretzat
ziraino noa. Baten sortu nintzen, badazpada agurtzen naiz orain. Ezin bada ez dugu eginen, edo agian bai, edo agian